aurrera pausu hori eman nahi nuen, ba, ikusten ez den lan guzti hori egiten, ba, aurrera pausu hori emateko, eta ja, ba, ahalik eta urteren erregularra eta hoberen egin alizata, ba, ja, profesionaletara jauzi hori eman alizateko. Ba, hemen dauzkat, ba, nire bizitza osoan erabilitu den dortsal guztiak gordeta. Hau azkenetako bat da, ez? Ba, Balintzako oroimenezkoan lortua. Bigarren postu lortu nuen, ez nuen garaipena lortu, baina bueno, ba, horrelako lasterketa hain garrantzitsu batean bigarren egiteak ere ba, meritu asko dako, aldi berean ere ba, lehenengo euskalduna izan nintzen lasterketan, eta bueno, ba, oso oroitzapen onarekin gordetzen ditudan sariak dira hauek. Ni Kermintegi Klaber naiz, 20 urte dauzkat, eta bueno, hau nire hirugarren urtea da 23-27 kategorian, eta bueno, baita ere nire hirugarren urtea laboral kutsa taldean, eta bueno, orain gure hurrengo lasterketa Bidasoa itzulia izango da, eta irabaztera aterako gara. Egia da nire ustez, ba, gure taldea oso oso indartsu dagoela, talde kide guztiak oso ondo iristen garela, eta nik uste taldea kriston garrantzia izango dela Ibaia soin txalunetan, ze gure kasuan ez gara aukera daukagu ez bakarrik txirrindulari batean zentratzeko, bezik eta txirrindulari askorekin jolastu ahal izateko, eta nik uste gure abantai bereziena hori izango dela. Ez. Bai, bagi esan ekip honetan, bueno, ni naun momentutik, ba, ez dugu generalizatzen lider solido batekin, ez? Egia da, ba, Mintegi pixkat bai generaletan da karrera gorratan gehiago destakatzen dela bestea baino, baino gero atzeti dauzkagu multzo bat, 6-7 txirrindularina, ba, bai eskapadatan edo bai beste zen momentutan bere nivelea ia iatzen direnak. Eta Bidasoaren kasuan, ba, normalki ez lehenengo etapa ba, netzako bai Alustiza eta Diazentzako oso posibilidade ona dauzkie grupo pixka eta hundi bat aiatu ezkeo. Agaldere! Eta segidan lehen euskaldunari dagokion saria, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Gipuzkoa Kirolakek babestutako saria, eta gaurkoan lehendabiziko euskalduna etapan hirugarren postua lortu duen Iñaki Díaz. Talde bezala garrantzitsuena izango dela lehenengo etapan ahalik eta txirrindulari gehien sartzea aurreko taldean, ze bueno, nik uste ez dela oso talde murriztua iritsiko, eta bueno, nik uste ba, bigarren etapari begira eta bereiziki oso zaila izango dela kontrolatzeko, eta ahalik eta taldekide gehien sartu aurreko multzoan ba, askoz hobea izango dela, ba, horrengo egunean esan dudan bezala ba, jolastu alizateko. Ez azkenean txirrindulari bat kar batean zerratzen bali mazara, eta talde osoa lehenengo egunean horretara txirrindulari hori laguntzen saiatzen bali mazara, eta bera bakarri sartzen bali mazara aurrean bigarren egunean iesaldi bat bali badago, eta txirrindulari hori ez bali badago ez dizu balio. Vale, me han dejado
dejado otro rato a mí, se había ido Carrascosa. Y... ez da espero benuen bezala atera, baina bueno, bintzat nik uste hori da, positiboa dela, bintzat saiatu garela eta hor egon garela. Hirugarren urte hau bai planteatzen nuela ja, ba, aurrera pausu handi bat emateko eta momentu horrela doa temporada, oso urte regular ateratzen ari zait eta egia esan oso urte polita ateratzen ari. La media en entreno. Joder.